Xipri, zuk bigarren mundu gerra ezagutu zenuen, zer nolako oroitzapena dituzu? Ezagutu du bai, azkaraten garazin, nire gazamaren etxean, oporretan, eta treina entzun ginuen agadoizulan pasatzen. Gazamak esan zuen, oito Ramon gerrara joan duk, nik egin nuen, ara lehen oroitzapena. Gero, neure herrian heletan nintzen, tipia, sei urtzen dituen, horreko zerbait, plaza nintzen, eta ikusten dut, zidokar bat, bi aleman gainean heldu berde-berdea, eta beste kotxe batzuk giretik, izitu nintzen, lasterka joan nintzen etxerat, uste ez da hilen ninduten. Alemanak etxaiak ziren, gerla egiten, behaz, hil behar ninduten. Eta zure uste zer nolako eragina izan zuen bigarren mundu gerrak euskararen atzerakadan hemen, iparraldean? Ideologiatik heldu da nire ustez. Gerla hortan, eskualdun ala frantzez, elgarrekin ziren, etxai behera zuten, alemana. Egon dira 5 urte preso Alemanian, eta 5 urtez batasun bat bazen horien denen artean, eta batasun egiten zuen etxaiak, alemanak. Eta hor, senditu dute, frantzez zirela. Frantzez mintzatu dira 5 urtez, eta gero, frantzez mintzatzeko besteak baino trebeago. Eta gero etxeat, eta zomitek erakusten zuten, gehiago zirela, frantzez mintzatuz. Algerian ere izan zinen, hango oroitzapena bildu dituzu liburu batean, Algeriakoak bestelako ondorioak izan zituen, ezta? Eskualdunarentzat txarragoa izan da. Orduan, gazte guziak bazakiten eskoraz. Michel Itzainak atera zuen Algeriako soldaduen artean aldizkari bat, eskolegia. Eta kondatu ditut, berreunta zonbeit, gutunak eskoraz idazten zituztena. Eta horiek dute eskora ez irakatsi beren haureri etxean. Orduan, Eta hori zergatik? hori ez dakit zer egin duen hori. Hori ez dut ulertzen halen. Hala ere, ondorio honen bat ere izan zuen, ez? Ondorio, beti bat dira, onak eta txar bat bestearekin. Hemengo abertzale batzu, han direla zenitu abertzale. Ikusi dituzte Algerianoak, nahiz izenez frantzesak izan, Algeriak zirela. Gehienek ez zakiten frantzezik. Beren mintzailean mitzo ziren. Eta gerla egiten, beren askatuzuan ogaiteko. Eta uhartu dira, guk ere badugula gure mintzaila, eta behar ez ginela, zomeitek gaitan zuten bezen frantzez. Eta hola sortu da, beren gogoan, abertzalegoaren lehen pindara. Xipri, bigarra ezautu dituzu, nola ikusten duzu etorkizuna? Horai baikor naiz. Duela 30 urte baterintzen baikor. 30 urte hor, Orduan beherakada ikaragarria zen hemen. Orduan sortu dira ikastolak, gau eskolak eta irratiak. Eta horiek egin dute itzulia. Gara jaietan terrorista ginengo. Askorentzat, orain, onartua da eskoldun izaitea, onartua da eskoraz mintzatzea, haur gehienek, elebidunean da, egia da, baina haur gehienen aitamek aukera egin dute beren haureri eskora irakastea. Badakit elebiduna ez dela aski, baina urratx hori egitea izugarriko aurrerakada hementzat. Gerrek eragindako kalteez eta minez hitz egiterakoan, askotan esaten da, denborak zauri guztiak sendatzen dituela. Baina ukaezina da, hor baina, hor geratzen dela betiko.